Pilota pumpa zoroza plastejos jaso, pilota pumpari gabe sota mano, gaur humorea eta paiazo legez, hasia txaloka martxan da pumpairez. Hasiko naiz. Hasi gara ja, Antonio. Hasi gara, Antonio. Hola, hasten da. Martxan gaude. Podcast bat. Txalo batzuk edo inbarko iteu, eh? Hoi da, sartu txaloak jo. Ja, oain bai ofizialki hasi da podcasta, Antonio. Hori da, bai, lortu dugu. Lortu dugu. Ez? Ez dakit, hau zan nahi genuna, ez dakit. Bai. Ez dakit, ben gaude urtarria tapikoan, eta hori, pues, ni oso pozinago, ez dakit zuek. Oso pozik, bai. Ni nekauta nago. Nao zondo, baina bueno. Ikuste zaizu pixkat horpegian, eh? Bai, kriston gaizkena. Bai. Buah, tío. Bai, oso nekauta nago, baina ez zer pasatzen, hemen gaude. Baina nola jau gehaunez, igual jendia jari esplikau berko jo. Zein izan den Pumpairezen ibilbidea? Hori da. Bueno, ez dakit. Nola esplikatu ere, ez? Ibilbide motxa? Bueno, bai, hasiera deban. Hasiera deban. Uf. Guztia deban. Ideia, hasiera, lehenengo saioa, bigarren saioa, probaldiak izan dira. Bai. Debakoak, Eskerrik asko, Deba. eskerrik asko Deba. Debako kultura elkartea, eskerrik asko. Bai. Lehenengoa izan zen 2025ko martxoak. Ez da, egunakin gogoratzen, bueno, martxoan. Bai, emeretzi. Emeretzi, vale. Eta azkenekoa izan zen, mutrikuko gizon batek atzetik eman zitenen kotxekin. Hori da, bai, zaroak, egia. 28. Bai, Egia. Jesus Mari, mutrikukoa. Oso ondatea zian. Benetan da bere izena. Benetan, hombre. Debara iritsi eta parkatzera nindola. Bai, uste genuen gezurra zela izena. Kotxekin. Ezan berra dago Pumpairezen, ze jendia, bueno, igual, ieinarra iztillo importa, baina, bueno, esplekuko izuegu, ez nola, kaixo Maria, olatzen naiz, zein da guain, bueno, bat emati dazten naizit, igual do. Kontua da, igual, bolon bat batea zait. Kontua da, Pumpairez, nahi, guiena gustatu zaitena da, proiektu bana ez, nahi Antoniok bere garaian deitu zian, Maria, tal, proiektu berri batekin hasi nahiko nuke, zeatikan bestakit, espertuten gozan, bueno, guai Antonio, ideia, nahi, holako movida bati, musika, eta bakarrizketak, eta elkarrizketak, eta, ba, guai, izan nion, venga, barruan hau, gero kontura honintzan, lehenengo aukera nien nintzala, aurkezteko. Baina esan izun, Esan zin, bale, esan ziazun. Baina lehenengo aukera zan beste pertsona bat. Baina esan nion. Baina gero, bai. Ez da lehenengo aukera. Bai. Baina, bueno, bestiak izatzen zande. aproposa zarela. Eta nahi ere ustez Mariak abisatu ziala. Ez. Orduan ni zemagarrena nintzen. Ez, zu lehenengoa, mira. Bai, zu lehenengoa zinan. Vale. Leban montau zen una eta gero. Inuxente unakin. Claro. Oso bakarrizketa una. Eta oso guai ontzen debakua, zezkenian izan zen, bakoitzak, etxeko lan bat akaunian iteko da, bakoitzak bere etxeko lan bat irteula etxian. Venga, nik emendiko nehingoet lana, nik emendiko eta elkartu genuen, eta nik genuen espero hain ondo ateako zanik, egia zen. Bueno, eta bida non gauden. Eta gaur honi etorri gara podcasta abiatzera, eta bai, pixkat igualtzu gaude, ez da? Eta grabauta da, lehenengo hori, egunen batan igual emitiu berko genuke. Kristona, osea, nire ustez, indeun Pumpaire zuzeneko guaienetako bat. Eta gaur, zein behar dugu gaur? Pues gaur da gure lehenengo aldia. Bai. Ez? Podcast! Beste podcast bat gehiago! Azkena ez da dila izan. Ez da dila izan, ez. Baina azkenean, Hombre, piskat, ze gaude hor dia, podcast bat nola nola... Osea, errexe mateu, da danak izan errexe mateu, baina ze, oain... Osea, nola ita podcast bat, zerrekin hasi berdeu... nik uste dut nahizeko galdetuko egula. Piskat larri, Naiz unibertsuan montxer hori geha, kontatuko egute. Ja. Hombre, ya, hemen... Guapa zauder, Maria. Etzei gustatzen argazkia. Osa, mesede zala. Antonio kaukeratu zuen. Ja, Beira nire aurpegia. Oia, botxori! Ja. Junere guai dago, klaro, hemen daude, Julen da Xavier baita diala musikuak, Pumpairezen... Gure zuzeneko musikariak. Bai. Claro, ze Pumpairez da podcasta gaurtik aurrera, baina gero antzokietan egiten dugun ikuskizunare bada, ezta? Bai, hori dala... Eta hor sekretu asko kontatzen diez, adibidez, Pumpairezek zesan nahi du. Inorrek ez daki Euskal Herrin Pumpairezek zesan nahi duen. Hori da. Inorrek ez daki. Bueno, bakarri mate jakingo da, igual pelota munduan abila da matek. Inorrek ez daki. Pista moduan. Euskitze jaunak asmatutako hitza da, hoi pista bezala. Euskitza indiak asmatutako hitza. Euskitze, tio. Euskitza india, euskitzek esana eskerrak zuri Xavier, baina ez dugu esango zer esan nahi duen Pumpairez hitzak. Hortarako etor daitezela,
urrengo emanaldietara, ze bertan bai kontatzen dut. Sekretu guztiak eta Xabierrekin hitz egiten dugu, eta dena, baina gaur ez. Ja. Ezkerrak Egun baten ekarriko dugu, Ze Xabier. kriston zaila da izena jartzia, zen berda dakau, izena jartzeko, jendia badaka talentu hori izen guaia jartzia... Ez da erreixa proiektu bat izena jartzea. Eta batzuk ez Ez. dute talenturik, Ez. izena jartzeko. Ez. Eta ume izena Thatchersekoak adibidez. Thatchers. Thatchersekoa Thatchers da. ondo, nei Thatchers Thatchers guapo, gustatzen zait. Thatchers. Thatchers polita Wow. guazina, ba. Iparraldeko... Eskabidean. Thatchersena, bueno. Bueno, punpairez, a ver, beste aukera batzuk bagenitun aurretik, bai. Eskakeitan, Tu. eska hori ere, wow. Eska, a ver, punpairezen aurretik ze proposatu zenuten zuek? Ja, ridikuloa. Nik Marrubi. Marrubi, zapla. Marrubi. Nik oainik ez dut ulertzen zatik Marrubi. Osea, zen momentutan, Antonio Polita Zurburuti delako. pasazan, igual Marrubi. Marrubi. Marrubi polita delako, Marrubi bat polita delako, esaterakoan polita da izena, baditu R-ak, Marrubi, M-a, sartzen da indarrarekin, Marrubi. Ez dakit, brometan aigean zer joa Ez, izan... nik ari naiz serio. Zer joa izan, vale. Marrubi oso ongi dagoela, bueno, bat zegoen ja proiektu bat Marrubi bezala, talde bat. Vale. Osea, Musika zen talde berriro- bat, Marrubi bai, izenekoa. Bai, Vale. Los Fresones. eskabianeko estizio bat, izan zen. Ai, Bai, pop estizio bat. wow. Bueno, eta ze ikustazue? Preparauta gaudez? Podcast bat aurre ateatzeko? Bai, zer Xabi? remedio. Zer remedio. Antonio. Ni bai. Bueno, Da, zerratik itzein marko genuke podcastian zehar, o ze ikustazue? gaur gure lehenengo aldiak. Gure lehenengo aldiak? Ni komentatuko nituzke gure lehenengo aldiak. Lehenengo aldia da egiten duguna podcasta. Bai. Nira, Vale. lehenengo aldia egiten dudala podcast ofizial bat. Ja. Bai. Bai, zedanak dakau esperientzilik. Bueno, nik podcasten batean parte Zuk. hartu izan dut, bai. Dakaz. Baina egia da baita ere, elkarlan, nago, naiz irratia batetik eta los 40 bestetik. Hori da. Antonio, 40 urte bete nitula. Noiz? Osea, kontatu nizun ja txista. Bai, ez, baina esan zenuen gaur 40 eta atzo esan zenuen 29. A ver, ni olentzeron egunekoa naiz, abendu 24. Orduan, Bete- orduan, beteta claro. 40. Orduan 40, claro, Ez claro. dirudi, baina bai, 40. Bai. Eta etorri naiz, bai, osabalanak itea podcast honta. Ja, da. Bueno, a ver, nik... Zer, zenbait duzu zuek? Niko, zenba botatzizkia zue, ez dut esango publikoa. Eskerrik asko. Urrena erantzungo dut. Ni baina 10 gutxigo bai, Niko gita bederatzi. 11 gutxigo. Nik ez dut esango. Hala, zoze, sekretun bat, ozozeo. Bueno, orduan zuek esan. Nola hasten den podcast bat, zen irrati Ni novelen honaiz, garaikoa naiz. Euskal Herriko podcast onenian kolaboratzen, esan berda dakat. Bueno, Eta ez dakit, jutea pixkat, ez dakit. Ni nola kolabora biteten, hori, monologotan itetena, aiau, nahi ditetena itzen, Hoxe nahi duzuna itzeit. nahi ditena itet, ordu no hemen hiru gaude, hiru pertsona, Nik neko aitortu behar dut, diferente. lehenengo aldita zei balimagea, gaur, armario batetik ate behar naizela beste behin, ja guztillo hartu da. Gaur da lehenengo aldia futboleko kamiseta bat publikoki jazten dutena. bai, Ez da broma, Nik hau aspalditik neukan, gainera uste nun inork etzuela ezagutuko, baina Antoniok esan dit, ze taldetakoa zen, asmatu du, Vale, nik ez dakit. Palermo. Ez dakit. ez, Palermo. nik ez dut asmatu, Ez dut asmatu. Esan dizut, daukadala beste kamiseta faltsu bat Juventusekoa, eta badu itxura berdina, eta Ez. zera, besotan Hau da, daukan... Maria, Palermokoa, eta jokalari da Poyan Palo. Bai. Ojo, Poyan Palo, Pollan palo, Poyan Palo. emenez. Vale. Guretxean beti, oen ja, Poyan Palo. Wow. Poyan Palo, ez da edozein jokalari, gainera, ez duz ezagutzen, ez? Ez, Zorionez. nongoa da? Irakurri bere ingurun, Osa, serio futbolatik itzin behar duela podcast hontan. Topatu nun titularra Ez zizun tipoarena. pegatzen, oza, ez zizun Horregatik? pegatzen. Oain darbente futbolatik. Bueno. Ez, baina topatu nun bere titularra. A ver, su entrenador lo sacó de la caña. Baina, letu ingoet. Bai. Erderaz da, Batematek ez baldin badu ulertzen, subtitulo A ver, jarriko ditugu. Su entrenador... Finlandesa da tipoa, Ja, baina erderaz neko harrien bakat jendia erderaz justu larri te deuna, zestuara gea. Su entrenador lo sacó de la cancha, se fue a comprar una cerveza y los hinchas lo ovacionaron. Horregatik da famatu, Poyan Palo ez, Vale. eski da puta ama. Bai. Vale, zestuko, bai, Osa, bankilloa juntzan, kaina batekin. zestuko hori zein futbol egiteko. taldean, bueno, Inor, pentsa. pollan palok. Poyan Palo. Pollan palok egiten. Futbolatik itzoiten Xabi mua, hori bai nola espiro. Daukat hau, Palermokoa, daukat Polidetimixoaran beste kamiseta bat, Real Oviedo, baita ere, Wow, Puix Asturias, wow. hola naiz. Ez Ostras. zait futbola gustatzen, Maria, baina, kamisetako. Osa, nahi gustatzei jolastia. Nei ez. Nei ikusteuen Nei jende kamiseta. hau jolastan ez Kamiseta. dakielako da, eta gauzakin. Wow, Zure lehenengo aldin bat? wow. Gaur erosi dut lokal bat. Sí. Txaloak, Pues en serio. Ostras. seriotan abi, txaloa.
Antonio. Ez dakit, bai, txalin berda ez dakit. Bai, Jendeak bueno, esaten ez dut nian erosi. etxe bat erosi... Etxe bat erosi duzu? Lokal bueno, bat, bizi baina, bueno, naiteke. bizitziak. Zer erosi dunek? Bada poligono batetako restaurante bat. Zesaten. Osea, beko parte jatetxea eta goian badago nola espazio ireki bat eta hori daiteke etxe bat o ensaio lokal bat eta azpian badu baita ere sotano bat. Baina berez da restaurante bat, osea, jatetxe poligono batetako jatetxea. Hori da berez erosi dena, nik nire gurasoekin. Ez ni bakarrik, baizik eta gurasoekin. Obviamente, gaur egun dana gurasuan menpeita dugu. Osea, gero nahi genuen Ni gurasuan etxetik supermenpe. aldein da zen, baina hortxe gaude beti gurasua Hombre, poligono batea juteko. Gurasoak asko maite ditut. Eta nola izena zuen jatetxeak? Hor, ez dakit, Bai. Hori hona izango. Karkata. Karkata. O karkata edo katarta. Trabalengua. Eske haukat mobilean, baina zut hemen gainean. Ja, behin ez dara sumabila gainean, Antonio Karkata. bakigu. Karkata. Karkata. Bueno, ez da izen txarra, Bueno, podcast bateak ore, ojo, Ja. Karkar. Ja, claro. Bai, puf, zaila da, ostara, zaila karkata. Karpairez. Bai, punpairez. karkata. Karkata. Karkata, bai. Jatetxea, jatetxea, hemendik aurrera. Ba, nien ere lehenengo aldia kontatzen hasiko naiz nahi bezue. Vale. Nik ez du kontatu, baina bueno. Ez duzu jarraitu kontatu, zu. lehenengo aldia... Bakarrik esan du, segiru baina ez nahizu, dut esan vale. esperientzia. Baina, bueno, bai. Bale, segi. Ez que lehenengo aldia hori, Hori, baina ez dut erosi, gau izan da arras kontratu hori. Ostra. Asko da, alare. Bai, hori irain behar da bizitzan, Hori da, egin dut. Gainera, eraman diot, bera ez egoen ados, esan diot, itxaron segundu bat, utzi dut nire aita berarekin pakete moduan, en plan intercambio de droga, eta joan naiz etxera, berriro aldatu ditut puntuak, eta berriro bueltatu naiz, eta orain esan dit, orain bai, eta sinatu dugu. Bale. Buah, txabal. Bale, Baina Bai, bai, utzi. utzi. Fiatzen tipua, Ez dakit, utzi dut hor aitarekin. Aitak zeu zain du, bai. Bai, Aita gero- osoik bueltatu da, ez? Eh? Aita osoik zeon, bueltatu zenen osoik Ba, zeon. lagunak egin dira, bai, aman komunean zeukaten minbizia, orduan lagunak egin dira momentuan, bai. Ez que lepo, bai. Zer dan bizi, Zer Bai. dan bizi. Zer da, Orduan, bai, izan da, lagunak egin dira, eta hori. Turbilu. Venga, deskuentillo ematen Ja. gozizun orduan, ez? Onkologikoa jute bai igual nere amakin daude, ojo. Ah, baita? Baita. Joder, Bueno, lania joder. nere ama, baina. Ah, vale, uste noren. Ez, nere ama lania, momentuz. Vale, zerbitzu moduan, vale. Ez, baina hori izan da nire esperientzia lehenengo aldiz. Gaizki egina, asesoreak gaizki egin duelako, eta nik moldatu dut, eta... Eskerrak. Asesoreak normalean beti hanka sartzeu. Nik ez tegin hori jeuen. Hoi da, Ez dakit, instituto gogorra. garaien orientatzailea izate zenuten zuek. Ui, Bai. hori eta zailea, bai. Orientatzailea, Bai. nik uste antzeko... Desorienta, bai. Desorienta, bai. Arroa desorienta, Antzeko bai. zehose hau, beti faio batekin. Bai, nik aldatu behar izan dut papera, bai, hori izan da... Da, bai, nik ere etxe erosi genunean, guke bai... Notaritza junginen egun hortan, saltxa, pelikulita. Baina, bueno, Joder. nik uste dut hori ohikoa dela. Notariora oraindik ez naiz joan. Ah, karo. Falta zait bigarren partea. Claro, guk aurretik Hori izan da ginen bakarrik etxean, zuzenean, bai, berarekin, falta zait bigarren Bueno, partea a ber, bizitzea. noiz lokal horta, kakarta. Ja, ez da. Bueno, ensaiatzera, menua. punpairez bat, claro. Ah, bueno, claro, barkatu jatetxe moduan, bai, menu bat emateko. Eskaldu geroan punpairezin dezakegu, gero euskabian ejo, nahi zona. Pues badago espazioa, Berak esan zian bere garaian egiten zira izugarrizko jaiak hor barruan, baina jendez lepo, goizeko zazpirak arte, brutala. Nik uste dut batzutan berak esaten duena inventatzen duela. Seguro Hori naiz. uste dut baietz, esan dialako baita saldu berak erosi zuela, Wow. pues 3 aldiz gehiagotan uste dut, eta duela 20 urte, eta merkatua gora egin du, eta bera justo kontrakoa gertatu zaio, orduan ez dakit. Baina, bueno, hori esan zian. Ez dauke itxura honik honek, Iruña ondon, Iruñatik Bai. gertu. Bai, hor, Torres del Orzen, bai. Wow, hori perez, eske iruñez zait asko gustatzen. Ara, Maria, Bueno. tio. Niri ez da. Ez nahi naiz. Bueno, Antonio Basorionak, ez? Ja. Zakit? Bai, eskerrik asko. Opai. Lehenengo aldia. Wow, lehenengo aldia. Baina ere lehenengo aldia konta behar dizuet. Ez dakit zein di, osea, lehenengo aldia onak ukitu, txarrak, raruak, ez dakit, bueno, pixka danetik. Baina hori da igual, gehiena markau ditena bizitzan lehenengo aldi bezala, izan zala, ukiko nituen, 17-18 urte, nire lehenengo exakin, askoitin, eta eranun, eguerdian eranun, sakela zangarai hortan, askoitiko taberna bat, sakelan eranun, eguerdian, kafesne bat, 3 uretan, pasanun gau osua teletetxo, baina teletetxo, osea, klaro, zu teletetxo esatezu da, jendia badaki, osea, baina hori lotzeuelako drogakin, da zea eta lo ezin inda. Ni hori kafesne batekin pasazitzaiten tu. Manifan pankarta helduta. Bai, da kriston gaizki, kriston esperientzi txarra izan zan, ere lehengo aldi hori, egia esan. Kafesne batik.
Bai, eta gero kontura naiz gaur egun, ez ditutela toleratzen pizgarriak. Osa, nahi duzu jendia, behar, bueno, nahi jendia galeu izan dite drogatzean nahi zen. Jaken izango hau ez dinetela kafeik hartu. Osa, baina zineiz, deskafeinauak eraten, ze, bueno, oso bizitzaldi hau da eukiet, eta bernun puntx bat. No, claro, azkenak kaputxino bat hartu nun da, ia mantzizkein takikardiak. Eta zenun, kaputxino igual gehiagi da, zuretzat, mari ez tezu toleratzen, baina mei azken esan nion, amaten zeilu hartu jazu, ze sentitze talako, Ze zatezu? Bai, flipau. Tan erama iguala. Eta hasi niz deskafeinau hartzen, baina notau iten un, puntxa, eta nahi lagunak parrez, Maria, kafeina deskafeinauak eta ez dakala ezer, da ni bakala kafeina ze notau itet gorputzian, ze Bakizu, azpeiti nola ditzeien kafesne deskafeinatui? Xinxangria. A ber, bueno, baina azpeitiarrak zana, eta azpeitiarra ikaso iten nahi zazi berda. Azpeiti inguru hortan, Ez dakit, baina. baina azpeitiarra ikaso iten nazi berda. Xinxangria. Podcast ontan, iban hijo. Kafea behar da bizitza. Baina badaka, deskafeinauak badaka, oso portzentage gutxi, baina badaka kafeina. Hori, baten batek nahi badu, aztertu eta ikusi, porque deskafeinauak badaka kafeina oso portzentage gutxian, eta nire gorputzak antzeman itau. Eta hori, nire lehenengo aldi bezala, izan nuen, sexu batek itzaitia, oso ondo juntzan, izan nire lehenengo aldia. Bai? Bai, raramente, bai. Ez dakit, ja. Normalen beti horri buruz itzaitea, bai. Horregatik, lehenengo mutxu bat, bueno, ja madura udeu, ja dakau edade bat. Ez gezurra, ni sexu bat bakarrik itzaitet. Monologotan, junint gea. Bai, moitu marra. Bai, buelta hau, a ber, esan etortzeko. Hello, hombre! Hombre, hello. Claro, hemen gauza batzuk aldatu gara, ez dakit, basito batzuk ekarri, dekorazio pixkat gure etxea egin hau, Bai, bale, baso txukunak, nik boligrafo, bale. Euskitzen argazkiri mesedez, hau zer da? Barka, nizan naiz. Osea, ekarri behar duguna argazki bat euskitzena fundamentuz, enmarkatuta, euskitzek esana, eskerrak zuri, Xabi. Berak bidatzea. Berak bidatzea, karnet Aigia gestiotan, eta berandu baino lehen, Xabier euskitze hemen eserita gongo da. Bai? Bai, animauko azu guztezu? Bai. Zarautzetik donostira etorrikoa? Bai, bigarren kafean egon ginenen hitz egiten, entzun, eta... Bai? Bai, ez, Maria? Bai, meze, tio. Etorriko. Ona. Pelota gustatzen zait, ez gehiagi. Oain egin izpitxek eta afizionatzen, baina... Baina, bueno, bai. Bai, ondo, Xabier euskitze. Mitiko bat. Oin modan dago, gaina, Kika Munarriz da dabiltza mezela, eta osa, modan dago. Euskitze modan, zeba. Gu jarriko dugu, ez dakit. Kika Munarriz modan. Kika Munarriz modan dago, ez? Nik izango nuke oso modan dago, la. Txatapello, Txatapello, Los Dana, míticos. moain jarrikoa berriz. Ondo. Baina nik uste dute euskitze ez dela inoiz, jeitsi, bere Ja, igual ez da inoz topetik. jeltsi, egila. Ez? Hombre, iruditzen zait nahi ikono bat dala, orduan Ja, ez dakit. egila. Ez dakit, ezken nahi astu ite zait. Bueno, batzutan, Abel da, Barriolak egiten dio kompetentzia, Nik uste, nola hitz egiten duen, nola egiten duen irribarrea, ez? Ez Nere ez ustez, dakit, zezata bizu beti dela zein den Abela Barriola. Berarekin egiten Ez duena dakit. pilota Buah, transmisioa. Antonio, ez da pelota ikusten. Ikusten hasiko naiz. Baina Nik ikusten saldu- pelotaz ez duan txokoko partiduak eta janean, o ez dakit. Hasiko naiz frontoita juten. Afizionatu inzarela. Ni, afizionatu inberko naizela. Ulertu zaitut. Ez. Ja afizionatu egin Bez, zarela. urrengo gauza podcasteako, komunikazioa gure artean. Venga, beste puntu bat gehiago. Ni nahi zasiko pelota ikusten, Agian dira kaskoak. Igual dia kaskoak. Ez que baina arte kaskoak intzeon. Ni agobio binaiz kaskoakin. Bueno, nik uste martxan hasi ga. Naizekoek bai. galdetu genien, bazuten Bai. norbait hemen irratian, etorriko zan norbait gaur, guri pixkat esplikatzen nola dan unibertso hau, naiz irratian, non dauden komunak, non daun kafe makina, Ja. nola lan egin hemen. Eta Nola aurkitu uste dut, naiz, ze gonbidatu oso- bat baukagula ja hortzai, Bai? esplikatzeko. Bueno, Bai, uniko hemen igual baten bat sobratu itezegu. vale. Uste dut ni naizela, Ba... Uste dut, Ja. Vale. Nahi baduzu banoa ni, Bai. Ni vale. bolondrez, bai. Bai. Ni gehatzeko Venga. bon gustuan honi. Seguro azken aukera. Venga, pues, Lima. banoa. Antonio, eskerrik asko, Antonio. Bai, bai. Apa, Antonio! Hola, bai. Eskerrik asko, Antonio. Hola, bai. Bueno, orduan Bai, Antonio joa, badijo bai, bai, joa. eta gombidatu bai paso eman berko jo, ez? Bai. Baina, oso, ekarri deu, baten bat, dakina, ondo esplikauko iguna, eta esperoet. Zubakizu baita humoregila dela. Hombre gehiago baita, bai. Nere toki igual, oza, ni horra nintzen, de hecho, barre librean. Bueno, ni kontatuko izot gero barre librean inguruan zerbait nahi baduzu. Vale, bueno, lehenengo pasengo dugu, ez? Txalo ber batekin. Opa! Zua guztiakin, nieko! Niebe! Hau, pañako! Eixo. Gaixo, etxalden.
Gustatu zaizu Rafa erabili duguna zuzartzeko? Izugarrina. Izugarrina, bai. Baina, Ipurdia jarri zait. kaskua jarrengo dituzu? Jarriko ditut. Bai. Horraztuta etorri naiz, bueno, edo, baina nalare, kaskua jarriko ditut. Claro, a ver, zuzara aditua hemen naiz irratien. Orduan, zuk uste duzu kaskoekin itxura hobea ematen dugula? Ez. Ez itxuragatik ez, Vale. Osea, guapogo ez gaude, baina... Profesionalago? Ez que ni lepago biatzait, eta gaina zure ahotza izea entzuten, da Bai. ez zai gustau zentzazioa, lehen indet eta... Egia da kaskoa jarrita, irratiko ahotsa ateratzen zaizula ere. Ai, ama. Esan kaskoa A ver, kaskoa aldatzen jarri zaizu, gabe Maria. itzaitezuela, pues taberna bezala, Bai, o claro. launekin bezala, baina kaskoa jartzen dituzu, eta beste tono bat ateratzen Wow. zaizu. Serio? A ver, Maria. A ber, ez dakit. Konturatu zea, guain, serio esan duzu, baina konturatu Bai, zea beste- silaba guztiekin. Wow. Serio esan duzu. Oso baina arte nintzen nahi bokalizatzen naiz ezaten. Guaino Nere logopeda hemen dakat, gertu da, Onda logopedare. Nere logopeda, ba, hortxe, hemen txikustat. Hortxe, bai, ez ere Bueno, Serio. egia da askoz ere Bai, elegante bai, zea. Bai. Zer- Orain, ikusi duzu hau, ez du egiten bali maduzu honi eman. atos. Ez que, tos jartzeu, eta ni pentsai, tos, zate, ardilla hori txarra. Ez du lantzako da. Ez zentzuten, osea, izugarria. Wow. Naiz irratia. Humore gehiagik gau hemen. Bueno, Jako, esan, hori, xabi. Bota. lur hartu dugu, naiz irratian. Oso ondo. Badakigu, bere garaian, zu ona iritsi zinenean, gurru jauntxi eta gurgarriak, Nere botoia nun da... bueno, buelta mango, ez du leiteko. Bai, barkatu? gurru Gurru. jauntxi eta gurgarriak, Iker, Gurrutxaga, Zubimendi. lankideak, pasaumetzizkizu naiz irratiko sekretu guztiak, eta material guztia, eta eduki guztia baituzuzuk zure barrenean. Batemat gorde intzun. Baina gehienak pasaintzizkigun, eta galdetu genion gehiengoari erantzun egin zigun, eta bueno... Baina batemat gorde intzun, oza, dana, ez sekretu dana. Seguru, bai, etziker... Hori da onjota jutean jendia bezala, Osea, zu Bai. onjota jende bat dao, ez dizuna izango, nun dauden onenak. Igual hori Museko intzun. jokalari aurpegia dauke. Wow. Ikerrek. Wow. Esango nuke, ez dakit hor kartatxoren bat edo eskutatuko Wow. zuen, edo. Baina, bueno, Ono. eman zizkigun, gomendio batzuk, lehenengo egin nion Apuntau. galdera, galderatako Apuntatu bat izan zen, irratian edo komunikabideetan, euskalkiak bai, ala noski baietz. Izan Eta- dugu guk zalantza hori ere. Bai, beti. Eta zertan zabiltzate? No, eso es, erantzut, guk Bai. erantzut nahi Zertazute ditugu. erantzuniko Ez lehenik. ez A guk. ber, erantzunak, osea, baina arte nik asko gabe honaiz, pentsatzen nun hobeto hainintzala, eta zezana, Osea, ni apuntatzeko nago. Ondo izinan, baina beste testura bat emate dizu. beste kasuak testura bat, jartzeko. Egia da, beste flipatzen nahi profesionala, naiz, bai. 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 Bai, Osea, beste rollo bat, diferentio bai. hain naiz, a ber, bai, diferentio hain naiz, Bai, hobeto jonek kaskoakin, bai, bai. Bai. Itxurota dena, bai. Eta, bueno, a ber, Eta egia da, itxurata dana, eta... bai, irudia, zure irudia bain, da kaskoekin, boligrafo askun, Ez que ematezu boligrafoarekin- zozea apuntatuko zula, ez dezu ezerra apuntatu, Zula. baina irudia kristona da. Irudia da profesional baten Vale, irudia bai. da. Bai, Vale. eta Eh, jantzi egiten du ere. Barkatu baina, etorri zara informazioa ematea. Bai, barkatu bai. Hemen kartak buruz gora. Orduan, Kartak buruz gora. euskalkiak bai, ez, euskara batua nola jardun behar gara hemen naiz irratian. Ikerrek eman zuen erantzuna izan zen, nik bai, zuek ez. Vale. Bai, tonto aurpegi hori gelditu zitzaidan. Nik niri ere bai. Eta nik bai. zergatik. Eta esan zidan, zuek gidariak zaretelako eta ni ez. Eta saiatu nintzen euskara batuan egiten, ordu bete, eta forzauta, zuri kostatuko zaizu igual, pixka gehiago. Bueno, a ber, ni egaduna naiz, baina asko kostako zeitala ere. Argita garbi, bai, ez, nahi... Bai, gidari bezala, ba, bueno, Asko, logikoa iruditze zait, alde batetik, eta oso deserosoa bestetik. bai, ni, a ber, pixkanaka, osea, kaskua jarri ditut, eta ja, a ber, osea, urrengo programako ikusko Hombre, egia da guk, Sí. punpairez ikuskizunen batua ez dugu erabiltzen. Pentsatzen. Baina, Maria, egia da batzutan jungean lekutan neukidegula pixkat kontuan. A ber, nik Eta igual esango nuke euskera nahiko polikiago garbila dakat, osea, nik azkarri Saiatzen garela. A ber, saiatzen nahi naiz polikitzeit, osea, ez que ezin dut dana baten ezin dut. Poliki ezin dezu itzen. Ezin dut polikitzeit. Ja, ez da asko Lasaia. itzitezula, arnaz gutxi hartzezu igual. Ez que Hori da logopedakin, arazoa, bai. Bai, arnaz hartu behar duzu pixat maizago. Arnasa, Eta Maria. arnaz Arnasa. hartzen Nik duzunean- apuntatuko izkizut. Claro. Ba, Nik bai, zuek ez. jakin Arnasa. arnasatik hitz egiten nahi gehala, gaur egun Bergaran bizi naizela, eta Bergarako euskeran arnasgune bat ni naizela, osea, flipatzen nahi naiz, Ojo. Ojo. Bergarako arnazgunea, Ez que Bergaran euskera pentseu baino askoz gutxi joitea, eta bai Bergarakoak bronka botatzen nahi naiz. Itzeiten eta bestek Eta bestiak, barna sartu beharko dute. Bai. Zuk itzeitezun bitartean. erderaz hitzein baino, ba, ordagonek hitzeitet. Ez que, Zabaxi. osea, harritxu egin zian Ja. Bergara bezalako herri batek. Bai. Ja. Baina, bueno,
Zegi, arnasa. Arnas hartu eta arnas Arnasa. hartze duzu bitartean beste batekin zein dezak ere. Hor txandak egiteko eta holako... Indirekta bota Ez. Indirekta bota dit. Komunak non daude, Neko? Hemen ateata eskubita, Komunak, atera? atera hemen eskubita eta berriz eskubita. Kafe makina? Kafe makina, ez dakit. Ez dut kaferik hartu hemen nuendikan. Vale. Kafe hartu eta ateatzen ez etxe. Deskafeinatua? Mariantzat deskafeinatuko kafesnea? Ez, kafea. Baina, irratian, podcast bat eta ukitzeko irratian, osea, benetako kafi hartu behar da? Nik Osea, beharra hortaizea daukat bultzatzen, etxetik ai, ateatzeko. Baina zuk ez. Zuk kafe beharrik, osea, ez da kafe beharrik ez daukazula, baizik eta beharra daukazula kaferik ez hartzeana Baina nik- etxea bueltatu ahal izateko. Bai, ez dakit, baina niz pentsa, nik osakidetzako langilea naiz, eta nik presioatik hartzet kafe, osea, kafesne deskafeinagoa zina izeraten, ze danak geratzeia amaiketan kafia eateko, eta ja presio soziala, bergen nahi batematek esan Hori inberdit, da. Maria Bauin, eta osea, azinaiz, Kafetera soziala zea orduan. bai, ikaragarria. Eta deskafeinatua beti. Bueno, Bai. behin kenduta. Bai, ez, oain ja roigo, behin kenduta. oain ja infusillota, osea, oain ja igual dit, oain ja Eta hori infusillotan da, nijoa. taulakok. Bai, oain ja infusillotan nijoa muertez, ze hori da nere bizitza, hori da berdetena, jazta. Zorrek emate dit, puntxore. Kristo, puntxa. Azukriak ino gabe. Vale, infusilloa azukre gabe. Kafesnia eta hola deskafeina hartzeten puntualko azukria. Igual azukria da, Puntxa emate izuna. Ojo, igual azukriak ez dizu... Igual, venga, azukria kendu. Azukriak endu arnas hartu. Jo zertzea, Eta- nutrizionista baita? Bai, baina txarretarkoa. Vale, beste gai bat nik jorratu nahi nuena da umorea, ez? Ai. Venga, humorea. Horre. Umorea ere egiten duzu. Bai, egiten dut noizian ben, bai. Lehen pentsatzen nahitu naiz, eta esaten nun, umorea galtzen ari naiz, gero, eta ez Hostia. dakit, umore ona galtzen ari naiz, eta erantzuna izan da bai eta ez. Esan nahi dut, umore ona galdu dut, guztiz, nik uste, baina umorea ez. Vale. Hau da, umore txarra daukat. Baina umorea da azken finean. Orduan, umorea egiten jarraitzen dut, baina mala hostitik. Normala da. Bai, Ja. eta ez dakit adina izango den, zurruna baietz. Bai. Zu baina pixka zarragoa naiz. Zenbat? Así que, 57. 47, ondo. Bueno, Ondo, Oñako. 47. Eskerrik asko. Venga, Bueno, jarriko ez dut, Ia hemen gaizki 47 urte sentitzen azka. nintzen hemen. Bai. Zein da Eta media arnasa hemen, hartu. naiz irratian? Media. Bai. Anaia eta bilan arten, 45. Berroita bost. Gure... Bai, ze ni gazteatik jo nintzen, ze, klaro, osea, hanen media zan, Bueno, Joseinak gehiago tardatuzun, hortik anjuten. bai. Hori ere egia da. Baina media altua da, osea, pixkat irratia da gaztea izan dakoa. Bai, gazteari Wow. kakotxak falta Bai, ni zaizkio. jo nintzen ja lotxagatik, eta... Bai. Wow. Bueno, orduan, 47 urte, kafe Vale. makina komuna... Kafea, bai. Nik Zer ja- gehiago, ez dakit, Komuna. kamiseta asko euki berdia podcasta, osea, zebetia gerritik gora ikuste zaigu, kamiseta asko aldatzeko, importatu. Aldatzeakin nahiko kuleroak Kuleroak ez dakat beharrik, aldatu vale. behar, baina Eskerrak. bai, kamiseta noizian baina aldatzeana, ondo dago. Batez ere, astetik astera baldin bada, eta noski, astetik astera, kamiseta bi aldiz garbitu ezakezu. Vale. Baina bi momentu konkretu, osea, desberdinetan, kamiseta berdinakin baldin bazoaz, desberdintzearren, edo horrazkera aldatzea da beste truko bat. Igual kamiseta berdinakin joan, baina tupeakin etorri. Adibidez, edo- Horrazkera, gutxizkatu Bai, dizu. edo burua rapauta, edo betaurrekokin, edo... Bale, zeo ze. Belarritakoak esan barnu, baina ezin da, belarritakoak... Nik ez daukat. Ez, eske Mariak behin belartako batzu jarri zituen, ematen zuela, ez dakit, lanpara hauetako, gazteluko lanpara hauetako bat, eta... Folklorika pixkat igual. Bai, pixka folklorika, gero diadema mikroa jarri zioten, Bai. orduan kastañuelakin. Klik, ibiltzen klik, dira. klik, Emanaldi klik, guztiak klik. kastañuelakin, soinu arduraduna pozik, Bai, Bai, oso... asko oso eskertzen pozik, da, oso bai, pozik, teknikariek berekin, asko oso pozik, eskertzen gogoratu zen, bere familia Ez guztiekin. dakit nola egin hori, handik Bai. ez dut ulertzen. Bai, betaurrek, osea, kling, betaurrekoak, kling, kling, kling. belarritakok, mailan kolpeak emateana, eta ez dula. Ja, eta den bozuan nahi Bai, niz, baina oh, kolpiak bai. emate. Pelotakin, eta... Bai, ni... Oso ondo. Hori Ondo entzulek, teknikariek bai, baina entzulek batez ere asko eskertzen dute. Pelotarekin mailan jolasten. Qué bueno. Apuntatu, arnasaren azpian. Ai, ama. Jo, ba, Zer iruditzen zaizu, ai, Maria jartu balima deu pixkatela jokutxo bat oite balima, hola pixkat... Vale, venga. Eske, lasaiegi ikusten dut, galdera batzuk indizkiogu, ez dauka gauza askorik esateko Zer niakok lakotxe. hemen, konturatu naiz, orduan, Jola, igual, astera. ez duzu gehiegi kontatu nahi, normala da, Bai, badakigu bueno, egin nahi duzuela beste humore saio bat hemen naiz irratean, eta normala den bezala ez Jo, dizkigu guria kontatu nahi humore gure saioa truko izango guztik, orduan? Humore saio bat inbar dugu? ba, hemendik aurrera ber ikusiko dut, zein, Joser, ez que Hombre, gauza... serio jartzea aldi mazate, aukera bada ere, zuek serio nola, jartzea. Eta... zuek nola inbar dezue. Ez daukagu oso argi, bueno, Ikerrekin egin genuen lehenengo kapitula edo pilotua edo,
Eta ondo atera zen, baina ez dakigu oraindik zergatik. Hau da, ordon, Hori zaila. umorea izango duela, bai, noski, ona edo txerra, ikusiko dugu. Hori ez da gauza. Baina, bai, noski, gauzak serio egiten ez dakigulako ere. Saiatuko nintzake, gustatuko litzaidake, gauzak Ez? serio egitea. Zer ez dezu zerillo? Puf. Ni paletan jolasten zerillo jartzen naiz adibidez. Oso zerillo. Kompetitiva, akaso? Galtze txarra, agian behar ba. Hori ere esan berrakat, bergaran paletan, nahiko larri eta justu. Bai. Hori gure eskualdeko bai, ezko hori guk, azpeiti, askoiti, zumai, oza, paletan badaka. Bai. A ber, barkatu, paletan, nola paletan? Pala. Paletan zautzen... Frontoian. Baina frontoian. Baina zautzen ondartzen ez. Oi, Ez, frontoian, pala, gano asko pala bat, ez Palan, fronten vale. izan, jendean fronten, Fronten izan aski bilik, Favorez, pala bat, bueno, zer. Pala da tokien, Ez frontex pala jaten eta- tokila. Ai, Bueno, jolas esan dezu, bai, adibidez, hemen Jolasa. ekarri ditugu testu batzuk, Ñako, zuk zure ahots horrekin irakurtzeko. Ei, bai. Jarriko dugu, igual, Jon, eskatuko dizut igual, adibidez, horrela bote prontoan eskabidean taldearen abesti bat jartzeko eta zuk sarrera bat egingo diozu. Hau da, abesti bat aurkeztuko duzu. Benetan, irratiko esatari serio bat izango banintz bezala. Bai, baina kasu honetan Joseinaren larruan sartuta abesti bat aurkeztu behar Ile duzulako, gehiokin, edo baina. gurruren paperean. Baina testu hau da, Hori da, testu hau, hoi irakurri behar duzu. Lehenengo, ez da, bat Bai, mesedez. jartzen duen toki hor... Abeste bat orkestuko bat. Orain jarriko dizugu, eta orain, bueno, Txen. A ber, zein da testua? hori, administrazio Benetan, publikoen... hori da? Bai, Hori bai. da, bai. Jolas. Hori baina, abesti bat aurkeztuko bazenu bezala. Osa, nahi dugu, aber gure kolaboratzaile izateko doaia baituzun, edo ez? Mesedez, Jon, Jendia barrura, erakarriko da. abestia. Eta bai, Ñako, ze abesti datorkigu jarraian? Administrazio... berriz hasiko naiz, bale? Vale. Txen, tos. Bost, lau, iru, Ñako, ze abesti datorkigu jarraian? Administrazio publikoen administrazio prozedura erkidearen urriaren bateko 39/2015 legearen 83. artikuluarekin bat etorriz, proiektua jendaurrean jarriko da 20 egun balioduneko epean. Geldu, Jon. Ez? Piskatata zaizu meza, ez? Meza Bai. santua eta zaizu, ez da Bai, ez piskata. ditate. Osa, Bito, bai. hemen dinamismo gehiago, Nik ingo eta adibidez, bitu, ni bakit. Bigarrena, A ber. Bara, ingo zuzuk hau? Bai, nik ingo eta hau. Jon, sartu jozu abestia mesedez. Nik ikusko zu. Maria, konta eguzu, jarraian daukagun abesti hau? Bueno, hementxe dakau, administrazio publikoaren administrazio prozedura erkidearen urriaren bateko 39/2015 legearen larogeiru artikuluarekin bat etorriz proiektua jendaurrean jarriko da. Bai, horixe. Nahi kontua. Hobeto. Bai, radio formulan. Bai. Bainako beste bat, azkena, hor hirugarrena da ona, alderantzi zingo dugu. Hori irakurriko duzu, baina albisteetako sintonia batekin. Jon, sartu iguzu naizen boletina, favorez. Bai, serio. Ni euri tanta banintz, egingo nuke zure sudurrean txirrist. Lurrera erortzean salto eta odeietara joango nintzateke berriz. Oso. Igual, gauzak serio egiteakin, igual... Bai, nikitiak. Serio te baldin baitu Maria, besoa, jarri Eta- pizkat albiste egiteko besoa. Eta Hola, beso esango bat. ni ez, baina nire izpak esetaria dela benetan, Goizetan euteala. Osa, en plan, ganoraz da fundamentuz. Baina, goizetan. Orduan, bai, goizetan. Oida, ganora zibiltzea hori da, ez? Goizetan, egitea. Vale. Maria, Atxaldean- venga, albistegia zurea, Maria. Vale. Maria Blanco. Ni, euritanta banetz, egingo nuke zure sudurrean txerrez, lurrera etortzean salto, eta odeieretara, ez que zega eski beti trabagoita naiz, eta odeietara gamanitzateke berri. Si beti trabajo. Bueno, Venga, baina nahi kondo, nahi kondo. Oi, Eskerrik asko, Jon. Zuk ondo Guau, induzu. bai, ja eskeago. Zuk bai, zuk ondo Baina induzu. nire jartzeu Zuk ondo lat, induzu. ahots, zea, guau, Ez que ez da berdina, abesti bat aurkeztea edo albisteak ematea, noski? Claro, nik pentsatu dut igual Radio 3eko perfil hori edo igual gaueko esatariarena. Hau da, berezia, hemen daukagun abestia. Vale. Zenazka, Gustatzen zait. Bai. Wow. Bakarrik edo parlez-vous français.
Oi, ze polita. Zer, Nola zer, gustatuko zer. litzateke horrelako gauza bat Gauzak egitea. bueltatzea bai, Bai. ez gauzaiek. Bai, batez ere, nei kriston inbidia emate zian olako programa bat egitearen perspektibak, osea, terriblemente gustatzen zitzaidan. Izugarria zen. Esaten hon, ez zaitu inork entzuten? Edo gutxi batzuk? Esan ez daukazu jendea atzetikan, ez daukazu, ez dakit, zaituzte epaitzen, zeinek epaituko zaitu. Aizu, hoi puntu Zakit. interesgarria da, ez dakit. Eta- Hau, zure entzuten du hemen bakarri matek? Jendeak ero, zure Nik fama... datu dela, Oendik ez zait feedbackik eta ez zait izan, orduan. Feedbackik iritsi. Ondo nago. Iritsi arte, ondo nago. Vale. Bueno, ba, Orduan, orduan... horrek Iritsi politu arte. izan behar du. Nahi dezuna egin eta esatea eta aurrera, epairik gabe. Gainbeste, ni kontura naiz, bakarrizketakitan hazen nintzanetik adibidez, zenbat bakarrizketalari dauden Euskal Herrian, esanet, konsejuak emate dituena, gero baiekin ez, baina konsejuak eman, hau nolen berdezu, hau ez, hau tal, ez como, a ber, maitxi. Osea, zoragarria, nola jartzei guendana, pipa, Baina bakarrizketalariak badaude ere bizitzan, hola, aurrez aurrera aurkitzaituzunak eta galdez baldin maiozu, zer moduz? Eta hortxe hasten da bakarrizketa, ne, bai. eta errorea zein da, zer moduz galdetzia. Zer moduz, mira, eta zur, eta ez du ez txalorik, ez barrerik onartzen, eta Bai. beak testua bukatu arte, hortxe ongo zea. Bai, ni pixkat, nahi hori pasatzeit askotan, gaina izpa izatea jot, o nare mutila, jo, amai, bueno, bai, igual, jendiakin egoten izanian, da nik asko itzeitet, eta gero etxe juten eiz, pentsatzet, ostra, beste pertsona nola zeon? Osa, ez diot utzi, beak erantzuten. Claro. Flipatzen, seguro. Ba, esatet, ostra, eta hau, nik kontaizkion ere kakak, baino, hau zumuzote da. Zeu zote dau, Gero konturatzen naiz, gero, baino, ai, torri, Bai, horrek esan nahi du luzatzen dela. hola inberko bagenu, eta, aia, igual luzatzen nahi, bai. Komunetako argia bezala, ez? Bai, a ber, etorri, Bueno, ba, niko ez dut ja nahiko informazio atera diogula Ñakori. A ber, Bai. nik bai zuek ez, titularra, arnasa, Maria, kontutan Arnasa, hartzekoa. bai, Azukrea azukrea ez? Azukrea ez? ez. Azukrea ez? Azukrea, bueno, probatu. Komuna igual. atera eta eskubitara, kafe Doble, makina bai. ez daki, eta 57 urte ditula. Nik uste dut honekin ja, Bai. biali dezakegula. Bai, Mhm. Ez Nire dakit. aldetik lista. bai, Bai? bai, ondo, jo, eskerrik asko Ñako. Bueno, jazta, Bueno, éxito, hau ja da, éxito. Bai, bueno, balio baldin badizue, bai. Bai, bueno. Hortik zeo zer honik ateratzen baldin bazute, ba, ni pozik, baina. Bai. Hau transmisioa da, gurruk zuri, zuk guri, Zu guri. guk... Bai, gukurrena da urrengo bai, Bai, telefono eskatxarratuan Total, perfil hori da, pixate. Total. Ikerrek guri eman zigun, berak nahi izan zuen informazioa, hori ere, guk hartu genuen, genuna edo kaso ingeniona, nik zuei zertxo bai, zuek urrengoei. Zer esango jo zue? Arnasa hartu eta azukreik ez, eta jazta. Eta podcasta bako ez dute. ba, hori da, Bai, hori da, gomendioak eta gomenduko nio baita, argazki, en plan, eski beti kiston gezki ateatzen naiz argazkitan. Ni guapagoa sentitzen naiz, bakiten naizela munduko pertsona guapena, baina beti argazki bat ikustet esatet, jo. Ba, hori Tinderren da esatetela beti jendiai. Ni Tinderreko argazkia, osea, irabazitet, aurrez aurre. Lehenengo mezua Tinderren. Ikusingo inberko zeniake aurrez aurre. Hori da. Flipatu ingozu. Bueno, flipau, ez da gero beste. Flipatu ingozu. Ez, Alturakin flipau. Bai, Luxia hori da, naizela. bigarren galdera, ez? Neurria. Egia da hor, karneteko argazkian kutsua daukezula, pixkat. Zerrena? Karnetekoa. Bueno, Karneteko argazkian, bai, gidatzeko Ja. karnetien, hola, Bai. gertuko bazina, ondo. Ja. Ba, bueno, Xabinek dakan argazkia da pixkat, 70 autobus gidari batena edo, agian, zen liteke, bai, egunkarian agertuko litzakena. Ordukoan ez ni, Bai. Antonio Egia da, bai, bueno, bai. Antonio Aftarretik, nire kuadriako batei bajoiak emate jonian, aurpei horrek emate jo. Planteatzen, esate jo, drogatzen hasiei bestela, hola segartzea ja, begiak ja. Ja, espabilatzeko, zozi berko, la leche. Nik esan barreun ematen dula erreta dagoela, hor pixkatola begitxik, baina, klaro. Ja. Bueno, izan dira. Aita, izan Antonio, ontia oso. da kabita. Bueno, Antonio, garrantzitsuna hoi da adibide izatea. Ona edo txarra, baina adibide izatea. Anto... June elegante Bialdiko da. deu ja, igual bai, ez? Popatik. Eh?
Bai, June kriston ondo dago, eta Xavier, mas, musikoak A ver, onera gira. Xavier, por Punpairezeko cierto, onena musikoa. Xavier Olano, 19 urtekin nola ez da ondo ateako. Ja, Mutila, claro. Hola nire bai. Hola nire bai. Da June ere dago, hoitxe. Earki, Juneko leante, hogeita bi. eta kriston zorion txua, mateo, ez dakit erosita jot. June zoriontsu da. Bai, ez dakit baina erosita jot, da alakua. Bai, hor, bueno. Vale, esaten dutela... Bai, juteko ez. Bai. Txalorik izango da juten naizenean, edo, Bai, edo, bai, bai, bai. edo isilune triste bat mantzuko dugu juten naizen bitartean. Ala nahi zu mantentzea? Ez duk ez ditut entzuten, baina berez kanpotik entzuten dira. Bale. Baina gero... Bai, ez? Bueno, zuen esku, Ja, ez que denak kolata itegu, eta ja Bai, gehiagik oso ikusita da, ikusita, ja. ez, igual. Ondo aizea, bai. Igual, olakon bat, Igual juten naizenean, igual... edo, Igual hola. Bai? Hola. Ba, Vale. agurtu gabe, Hola, trantzizio Junda ja. Big Box jakingo banuitan. Bueno, eta orain dakau azkeneko gonbidatu ez da? Noiz bukatzea, hor? Osa esan nahi dut. Apa, Ostra. Hombre! banator albisteekin. Antonio! Banator, Noiz bukatzea, hau bestia tipo. banator albisteekin. A ver. Albiste, berez, ez? Bixat, aurkeztu igual, Egon, a ver. Wait. Zandu, A ver, Ñako aia onda, eta zezan du Ñakok, arnasa. Orduan, Okertu naiz, oain emango jau, A ongi ver, etorri ja, oain emango jau pasua, porque etorri da hemen, Baina de repente... zein da? Ez dakit... Vale, aldatzen nahi da, bueno. Pasua eman berdio guain urrengo gonbidatu bai. Ja, a ver, gauza bat da, ez ensaiatzea, hau. Bai. Gauza bat da, ez ensaiatzea. Ai. Beste gauza bat da... Apa, Hello. patxi naiz. Hau, bapatxi. Kaixo. Madre mía. Bai, hau... Bai, ezin da zuera. Hori ona. Bueno, sudurra ondeia malbadik igual esateu, ezin dula. Malbadi handia, Honen musu kasuan, bat. bigote hori da uste dut, Ba, hori ona. Ja, bueno. Bueno, mentxo dakau, ba, podcastetan aditu... Joder. Bueno, jazta, neti tontoren. Arkatu. Podcastetan aditua den, Patxi, etorri zaigu gaur, Patxi... Zer, eza, brigade lokon kamisetakin sekatzen. Beira, Patxi, hau Palermokoa da. Patxi, Apa, Palermo. bai, ezagutze dut. Bai? Bai. Joian palo. Bueno, Oian Patxi, eta zer da etorri zea gaurkoan, gureana? Bueno, lehenengo podcasta denez, Bueno, lehenengo podcasta ez gurea, Gure lehenengo. Gure lehenengo. Hori. Euskal Herriko, Espainiko eta, bueno, mundu osoko. Lalaiko. Itxaron, Kaixo, Patxi? Geritu zaitura baita ere. Baina nire lehenengo podcasta da. Ah, vale. Zure lehen. Osea, zuk ez duzu zuk? podcastik, zuk? Nik ez dut podcatik. Arkatu. Nera ama ematezu. Podcast, euskeraz. Podcasta, bai. A ber, bai, mirariketa idoiak podcasta deitzen diote bereari. Podcast. Jotzen podcasta, Nik podcasta da. podcast. June bezala. Vale. Bueno, Bai, dana dalakua, Antonio. honetan aditua naiz. Patxi. Patxi. Ai, barkau, Patxi. Sorry. Patxi, podcastetan aditua naiz, eta pues, informazioarekin nator zuentzako, nahi baduzue. Bai, Bai. berdeu. Bueno, esan duzun bezala, podcast pila bat daude munduan, eta nik aurkitu dut alde batetik mundu osoan gehien entzuten dena, estatu espainolean gehien entzuten den podcasta, eta Euskal Herrian baitare gehien entzuten direnak. Ea Euskal Herrian asmatze duzuen zeintzuk diren gehien entzuten diren podcastak, bai? Bigotea. Nire lehenengo aldia da bigotearekin baitare. Nabari da, bai. Lehenengo aldiak. Orduan hori, lehenengoa bai mundu osoan gehien entzuten den podcasta. Badakizu ezen den? Ez, baino, etzin harrituko izatia, osea, serio izatea izun, ni nire inguruan flipatzen nahi naiz, jendiai gustatzen eskiola asesinatuak eta bai, benetan bai. gertautako olako movida True bat izangoa. crime. True crime. Bai. True crime. Nik ez zindet. Bueno, ba ez. Ez? Ez. Ba, eske Niri flipatzen. fikziozkoa gustatzen. Oye, entzun dituze fikziozko podcastak? Ez. Da, telesail bat, baino soinu telesail bat. Ez. Ba, sartu mundu hortan bai, Ja. Bueno, ba. Bai, Bai, ni topa aditua daula. naiz, ni badakit. Zu Bai. aditu ez zela, Patxi. Ni gutxi hitz Patxi ditut. podcast. Patxi podcast. Eta, bueno, pues, munduan gehien entzuten den podcasta da Joe Rogan Experience, deitzen da. Yo, Rogan.
Joe Rogan. Mutil bat. Buruzoia, bai. Mutila eta Mutila eta buruzoia. buruzoia gainea, jo. Tipo serioa, Dios. 58 urte ditu, arte martzialetan aditua da, bera. Wow. 1,73 da bere neurria. Txikilla. Eta entzun dut, askotan entzun dut, eta gehien esaten duena da yeah. Hori da, Yeah. horrela orokorrean esan nahi dut, bai? Baina zeri buruz hitz egiten da podcast horretan. Pues, a ver, gauza askoren inguruan, bai? Adibidez? Ingelesez, adibidez, hitz Hombre. dute. Espero zen. Eta eramaten ditu Euskeraz. gonbidatu ezberdinak. Beira. Vale. Nahi baduzu esate dizuet batzuk. Vale. Elon Musk, Hostia. Donald Trump, Trump. Illa Topuria, Tupuria. bapatean, Ja. gero The Rock, bakizue? Ja. Guai. Buruzoia, The Rock, Bai. John Historia. Cena, Pim, pere, pim. o John Cena, Oain peli baten ate berdula, portze. Osa, enterosa ikusiazu. bai. Mundua salbatzen, kalbuak, eske, monete. Kalbuak eta mundua salbatzen daude, estatu Nei batuta. kalboak beti gustatu izan zaizkite. Nei bat, o beste, danak. Bueno, Bueno, berdin, eozer, beste bai, gauza sin bat, más. Aguantatzein bete artian baldi jo egitu, ez da eskatzen. Jarraitu, patxila zai, barkatu. Bai, zer. Eta emakumeak ez ditu gonbidatzen. Bakarrik Ez ditu gonbidatzen bere podcastera. Bueno, Bueno, ateratzen dira bi. Nik Gombidatuko aurkitu ditu dut garbitzea, bi. igual podcast sala eta garbitzea. eta Miley ez. Cyrus bai ikusi dut. Miley Cyrus. Miley Cyrus bai, baina zen nola horrelako ez elkarrizketa berari, baizik eta nola itzaldi batetan, beste Ja. pertsona batzuekin. Baina esan nahi dut, konbikzioz, bere podcastaren izateko modua da, gizonezkoak bakarrik gonbidatzea? Hori ez dakit. Hori asmatu dut. Vale. Vale. Osea, asmatu dut ez, hori ulertu dut. Hori, bai. Vale. Zure azterketa horren Nire azterketaren ondoriotako bat da, barruan- emakume gutxi Bai. juten dela. Ni aditua naizelako Bai, azterketa barkatu, bat egin dut, eta pues, Vale. hori pentsatzen dut. Next. Vale. Yeah. Gehiago? Urrengoa. Bai, bere podcastaren barruan gehien ikusi den podcastak ditu 75 milioi ikustaldi YouTubeen, Hau dira. eta elkarrizketa egin dio Bob Lazar eta Jeremy Corbally. Papela. Ez dut letra ona. Ez tezu ikusten hori da, porque ikusi bai. Da letra. Letra hundilla. Hau handia. Letra hau ez dela hundilla, Markatu. Tos, mokos. tos, mokos. Letra hau ez dela hundilla, ondola. Bueno, mesedez, Bueno, bai, barkau, eske gauza gehiago hori inberra bai. daude, esan nahi dut. Bueno, bai, barkatu. Espainiar estatuan, esan duzu badagoela entzunena, ez? Ozein dan edo batera duzu baita ere datua. Ez dut bukatu mundu Barkatu, mailakoan, barkatu. baina Bueno. nahi baduzu bukatzen dut. Bai, Bueno, vale. eta gero Labur gehien bilduz, bai. ikusi den bigarren YouTubeko podcasta da Donald Trumpena, 60 milioi. Donald Trump. Eta lehenengoa- Osa, Benetan? ez, behai Bai. elkarrizketa egin ziona. Elkari... Osa, tipo Bere honen elkarrizketan- podcast ezagunena Bai. mundukoa, Joe Rogan Experience. Joe Roganek elkarrizketa egin ziona Eta Donald entzunena, Trump. kapitulo hortan. Bai, entzunena Kapitulo hortan, hori da. Eta Bai. gehien entzun den kapitula da, area 50 eta extraterrestren Normala. movidako Usatzen zaitoi. Bai. podcasta. Vale. Bai, hor guen ala pare bat urte izan zan hor saltza. Bai. Gaina, Joe Rogan hau ez alda humoregia baita, zu bezala. Patxi. Bai, hasi zen oso, bai. Oso goiz hasi zen. Zu bezala? Eta pelikulak egin ditu, bai, ni bezala. Wow. Pelikulak egin ditu batzuk, Bai. Zooloko, haietako bat. Zoloko. Bai. Izena, vale. Ona. Oso mitikoa da, Zooloko. Gusta izan dan zorionez. Nik ez dut ikusi ez da ere, baina Vale. ikusi dute portada eta ezaguna izait. Eta gero, berak Vale. ditu 20,6 milioi arpidedun. Wow. 20 milioi. Bueno, naizeke Zenbat, gutxi 20 grabera, milioi, ez? Zakit, Uste? Niako izu galdetu, bai. John, Naize, bai, Gutxi gorabehera. esate gutxi grabera. hemen. Bera Bai. gehiago, esateu. bai, bat bera bat gutxiago. Bat hori da, bai, batek grabera. Eta darama 2.428 podcast. Wow. Saio, emitituta. Gu bat. Gu bat. Bueno, ez, Bueno, zero, claro, ez dugu emititu ezer. baina, a ber, bat izangoa. Bueno, bera horrela hasi zen baita ere. Lehenengo batekin. Gero Espainian, ez pasatzen gara. Bai. Zakit, Bai, ze... denbora, Tek-tak. hau Bai. bi aldiz ja Zea, juntzegu solo bai, bai, konta, bai. TikTok, real. Bai. Bueno, TikTok Espainian on the gehien floor. entzun den, entzuten den podcasta da The Wild Project. Ai, ben, ja.
The Wild Pride. Baina, espainolez o inglesez? Bueno, Nik esan dut espainolez, ez dakit noren ingeles, The en Wild hetero Project. basiko baitare, porque... Tipoa esaten du dela psikologoa. Nik ez Bai. dut ikusi gabe. Bueno, Ez dakit. zeak, bai. Lasarteko hau entzunena. nola da, coacha. Ez da psikologoa. Osea, ni bale ja, psikologoa dira, coacha dira. Junin da, ui? Software update. Ez que gaur egun psikologoa dela esateu, Ez, bera esatu du psikologia ikasi duela. Psikologia ikasi duela, bale. Baina ez du inoiz Hau da pixka praktikan. bat, zea bezala, ez beste burpiak egiten dituna eta bezala, o galduta nau. Bai, o zea bezala, lasarteko tipoa guarteaga. Coach. Nik arteaga ez dut ezagutzen. Berdin du, Abre, Maria, inork ez du esan genuen ezagutzen, ez du gauza ezagutu bat. nahi. A ver. Osea, ikasi eta bale, Benetan, esan genuen gauza bakarra izan zen, hemen punpairezen ez ginela polemikatan sartu behar. Egila hori izan genuen, venga, Claro, jazta. es que, a ver, Vale, lehenengo egila. egunetik ja, A ver, Lehenengo? lehenengo ataletik ja, bai. ja, Our Wild Project. Entzunena, Espainiako entzunena. Ui, que raro. No me Bai. espero. remind me later, man. Bai, hori da. Munduan daude 4,5, hori, hau bai datu honek sorpresa eman dit. Daudela 4,5 eta 5 milioi podcast artean munduan, baina aktiboki, gehien funtzionatzen dutenak, osea, aktiboki daudenak eta Tamatibo, papi. egunerokotasuna daukatena bakarri dira 450.000 podcast. Wow. Osea, marretik bat. Gutxi gora, euneko euna Kriston herri zen izan. ezagunenak, Patxi, zure. Ai, ama. zaila dago, Bai, bai. Media baina askoz gehiago entzuten da. Vale. Aberatsekin bezala gertatzen da podcastekin. Nik Hori da atera dudan konklusio. asko hitz ditut podcastak. Eta Euskal Herrian? Euskal Herrian, Ez dakit, bukatu duzu Espainiarekin, ez? bai, Ja. bai, ez dute zer gehiago. Mm. Eta Euskal Herrian zeintzuk uste duzu direla gehien entzuten diren podcastak. Benetan zabiz. A ber, honenatik esan. Ez honena ez. A ber. Osea, Bai, nik ez dut barkau, esan nahi entzunena, honena entzunena. zena, entzunena da. Entzunena, datuak, eske datu daude, a ber, Ez zein da. dakit. Ez dakit. Ni galdetu dio Googleri, Vale, eta esan dizu, baina aditua naiz. Google. Aritua, zara. Aritua Google, bai. Googleen aritua. Gehiena, Ecos del Euskera. Ekos dela euskera. Ekos dela euskera. Hola guaz. Euskera eta bere kulturaren influentziaren inguruan hitz egiten duen podcasta. Gazteleraz. Ekos dela Bai, euskera. gazteleraz da. Esan dizut. Bigarrena, Vale. New Yorkeko munduan. Euskara ikasteko historio motzekin. Hori bigarren entzunena? Entzunena. Zu bakizu zein da nahi? Bos, ez dakit. Eta- Benetan nahi deno gezurretan. Ez, baina, ez, bueno, ez. hori Eta hirugarrena, bueno, ez dakit M edo N den, Waskon. Eta hau da, Euskal Herriaren historiaren zehar bidaiak egitea. Hau dira. Igual boisekoak behiatu dituzu dela. Ja, ez, Boiz? Nor da, Boiz? Nik podcastoiek ez dituz ezagutzen. Nik ez da. Igual oso ezaguna ja, Nik- A ber, nahi bezu galdetu orain interneten Ba, eber, txartepeteri edo nahi txartepeteri duzuna. etzaiola ezer galde berre. Zerbait gehiago dugu, Patxi? Osea, Eh, Patxi, oso datu interesantiak izan dira. Eta guri orduan, konklusioan zein berko genuke guk, entzuliak eukitzeko, jendia erakartzeko, polemiketan ez hartu, lehenengo eta behin. Jendia Bueno. gonbidatu, behaiek tartiak betetzeko, eta zer gehiago. hori da. Nire ustez, ni baita ere gonbidatu, Zure gonbidatu. Hombre, gonbidatu bezala. Bueno, irikita dakau gonbidatu zerrenda. ez, baina kolaboratzaile bezala hola tarteka etortzeko, bai. podcasten inguruko informazio emateko, podcasta ditu bezala. Bueno, barkatu. Podcast. Ni honetan aditua naiz eta bestela beste gauza batetan, berdin zait, aditua. Ah. Bai, podcast eta ingurumena. Podcast eta ingurumena. Vale. Vale. Ba, barrura. Orduan nahi duzunean. Bai. Datorren astean gehiago, Ez dakit nea ruparrei. Hori da. Hau berez asterokoa da, ez da? Bai, Bai. Osea, ez dakit. bai. Bai, Bai. berez asteroko izangoa. Astero izango da. Ikusiko Bai. dugu. Guztu eman Bizik dena segitze badeu, bai, eta... A ber, helburua da niak onda programa baino gehiago irautea. Bai, Ez? Oenik ez dira hasi. hostia, ze. Hemen da. Ez dakit. Ni nire lorua da bizik... Aiatzia baita urte bukaera ontarez, wow. Asko falta da, eta ikusiko dugu. Potente hasi da, ez? 2026. Bai, oso ni eske nago... Bueno, ni gustora En fin. nago, bintzate futboleko kamiseta bat etxetik kanpo jantzi dudalako. Joku, ni guztua nago, Donostira berea. etorri naizelako, ez gezurra. Bueno, Donosti, bueno, en fin. Maria, Donosti- polemikarik. Iruña ez da...
Ni herri txikitakoa naiz, galduiten naiz, A ber, eta agobia. ni nungan, ni horren nahi nik etorri naiz, baina, Maria. agobia biten naiz, benetan, hainbeste jendek eta agobia biten naiz. Patxi, bueno. Ja, patxi. Bai. Bueno, ze, bukatzen dugu edo? Nola bukatzen nola dugu? bukau berko genuke, eskerrak ematen, baten bati. Igual Zu, Patx. entzule, Igual Patxi bezala, lehenengo Antonio entzulea. bezala, igual. Ja. Igualin... Antonio bezala igual bukau. Vale. Bai. Antonio. Hola. Hello, Antonio. Kaixo. Justo lehenain da. Bai, lehen guain deu. Ai, ama, ai, hori lotza. Ai, la lengua. Gure lehengo podcasta batera. Ez dakit ni, Bueno, hori polita da baita ere. Badugu zerbaitan aman komunean ja betirako. Oh, ze polita, Antonio. Bueno, favorez. Nei, romantizismo, zea. Ez da romantizazioa. Bueno, Antonio, placer bat, eso. Placer. Gatorren aste arte. Venga, Bai. eskerrik asko tire bai, Ue, bueno. Euskitzek esana, eskerrak zuri, Xavier. Eskerrak zuri, Xavier. Eskerrak zuri, Xavier. Gure hori, podcast hau indeu, Xavier Euskitze ezagutzeko. Ni behintzat. Ba, a ber. Uste nik uko litzaidake. Nik uste dut etorriko dela. Bai. Baina, bueno, seituko deni produzioan. Eta hori, bentzuliak jarraitu, esan nahi dezuena esan, oza, bai, irikita gaude. Idatzi, Idatzi. zaretan. Irikita gaude, non duzue idatzi zuek behar esatea. dute? Nora idatziko dute? Instagramea. Ba, esan ba, Instagrama Zein zein da, da. pumpa, Pumpa.aires gioi basua. Gidoi basua ikuskizuna. Jode, erraixagarri dezu, Ez que Osea, bat, bueno. Bueno, Urrengorako gaia. bueno. Urrengorako gai honekin. Eskerrak ez da Hoxe. nire kontu hau. Ba, eskerrik asko. Eskerrik asko. Datorren astera bai. arte. Pumpa irez. Pumpa irez. Txalo batzuk. A ver. Pumpa Sintonía. irez.